umea ukiten zanean etzean, oilozaldea emoten dakon, amari, hori zetan zan, oitxure, lehenko. Bai, oilozaldea, eta lehenko emote sotzean, kaderatxukaz eta samiegaz deintzea, gatzi zedion, oiluak, oiluki, gatzi zineztion, ume famili zenta dolota. Bakarrik gauzatxu gitzin dugun, gauzatxu, kaderatxuak, oilu negotxu punteak eta holan, presa itzia zintzea. Bai, ba. Imagina, atzin ego gauzat. Alan emoten izin zuzen, Bai, ba. Eta gero, ja normalan zera oilu zatiez. Bai, oilu beti hil, familizetan den. Oilu beti hil, ez da? Bai, oilukin beti oilu zaldi. Sortzi unen adolan oilu zaldi hartu. Oilu zalde. Orduan bere, oitxure goten zan bizitza egiteko, ez da, etzera? Bai, errote zotzen oilu bat, txokolatea, ez da egio, besterik izango esate zeden. Errote zotzen, erregalu. Erregalu, ez da? Bai, familizetan deunen. Hori da. Hauzoak eta holan, familiko hori da. erregalu txue, familizen duelako.